Klimatoia Eibarren laugarren edizioa da. Planteatzen dira erronka desberdinak, 8 direla uste dut, eta jendea apuntatu ahal da nahi dabeen erronkan. Eta gero erronka hori irtenbide bat planteatu behar da taldeka, lauko taldeetan, eta adapur bat aldaketa klimatikoa konbatitzeko edo lan. Esan genezake, bai energia berriztagarrien sorkuntzakin, bai eraginkortasunakin, edota garraioaren munduakin lotura dutenak, eta aurten iaz pandemiarekin ospatu ezin izan zanez, 2 asteburutan ospatuko da. Aukeratutako erronka izan da energia komunitate bat sortzekoa Gipuzkoan zehar, eta erronka honen desberdintasuna da sektore industriala edo sartu behar dela energia komunitate horretan. Eta gu moduko pertsonen eraikinetan kontsumo horiek asetzeko, industriaren kontsumoak hor barneratzeko eta zerbitzuen kontsumoak hor asetzeko. Arabako lurralde historikoan bilatu behar dugu herri bat, udalerri bat, bertan energia komunitate bat sor dadin, bertan sortzeko. Honen helburu nagusiak izango lirateke alde batetik pobrezia energetikoari irtenbide ematea herri horretan, bestalde eraginkortasun energetikoa bultzatzea, eta azkenik energia berriztagarrien iturriekin sorkuntza propioa edo autokontsumo sorkuntza bultzatzea herri hortan. Honen berri izan nintzen eskolan unibertsitatean email bat bidali zigutelako ikasle guztiei, eta interesatea iruditu guiatan, eta orduan apuntatu egin nintzen. Erronka batzuk, enpresa batzuk eskaintzen dute, eta enpresako parteidekin ezagutzeko, gauza berriak ikasteko, eta gero igual amaierako gradu lana edo praktikak sortu aldira erronka hauen bitartez. Sareetan izan nuen klimatoiaren berri, sare sozialetan eta interneten, gero ere Eibarren Ingeniaritza Eskolako mezu elektronikoa jaso nuen, eta oraintxe bertan lan munduan sartu berri nagola gauzak ikasteko edo ikasten jarraitzeko premia daukadanez, horregatik izan nuen parte hartzeko grinoi. Karreratik beste gauza oso interesgarri eta oso garrantzitsu batzuk ikasten dugu. Halako ekimenek helburu jasangarriak lortzen eta helburu jasangarrien kontzientzia hori pizten laguntzen dutelako. Eta hori, jendeak eta ikasleak alba dute hurrengo edizioetan apuntatu, nik gomendatzen dut.